zertaz ari gara euskal identitateaz ari garenean? Edo agian euskal identitateez hitz egin beharko genuke? Nik uste dut honi erantzuten hasteko lehenengo garrantzitsua dela identitate berba bera definitzea, ez? Pixka bat lausoa izan daitekelako edo gaur egun ari delako hartzen agian adiera xaloago edo degradatu bat. Eta orduan oinarri hartuta identitatea dela praktika sozial, ekonomiko eta politikoen batura, ez? Eta ez soilik edo ez batez ere gure kasuan folklorea edo dena delakoa, baizik eta zerbait benetan ukigarria eta materiala dena eta lotuta dagoena gure bizimoduarekin, eta gainera ez dena esentziala edo jaiotikoa, baizik eta hori, gure bizipen edo baldintzen batura bat, eta bestetik, eraikia dena, ez? Gure baldintza sozialek eraikia, baina ez agian gaur egun askotan berba erabiltzen den moduan zerbait nahieran alda daitekena, ez? Pixka bat, uste dut kapitalismoak edo liberalismoak garamatzala pentsatzera identitatea dela hori supermerkatuan sartu eta aukeratzea ze esne erosiko duzun eta bar, eta ez da hori, ez? Naiz eta, eraikia izateak esan nahi duena da, soziala dela, baina sozialki inposatua eta arautua, ez? Bada gu non kokatzen garen, baina hori bezain beste edo gehiago non kokatzen gaituzten besteek, eta esan bezala, zerikusia du gure baldintza materialekin, ez? Eta pixka bat esango nuke dagoela lotuta, horrekin dago lotuta, norekin elkartzen garen eta norekin nor ikusten dugun gugandik banatu bezala, ez? Hau da, identifikatzea nor den gure taldekoa eta norrez, baina noski hainbat zentzutan, ez? Gu bio gara euskaldunak, baina gero genero aldetik agian ez gara kokatzen toki berean, ez? Orduan nik uste dut galderaren muinari helduta euskal identitatez egin behar dugula berba, euskal identitateen barruan ere beste hainbat ardatz gurutzatzen direlako eta ez delako berdin bizi euskal identitatea gorputz batetik edo beste batetik, segun eta beste ze ezaugarrirekin dagoen elkartuta edo bidegurutzean esan dezagun. Eta horren arabera ere euskalduntasuna desberdin erreproduzituko dugula esango nuke. Bai, nik uste hori ikuspegi hori interesgarria dela, ez da, ze igual ni nator garai batetik non euskal identitatea zan gauza bat nazioari lotua, eta hizkuntza, folklorea, arte desberdinak, eta kolektibitateari, ez da? Identitate kolektiboa, euskaldun izatea, euskal herritar izatea, euskal herria izatea, eta uste dut hori horrela automatikoki ulertzen zela eta kitxo, ez da? Gutxi gora bera. Orain identitatea esaten dugunean, uste dut askoz konplejoagoa dela hori baino. Zuk esan desun bezala orain gorputzak ere hor daude, genero identitateak ere hor daude, eta lehen horretaz apenas hitz egiten zen. Edo identitatea esaten gendunean ez gendun nitasun hortatik ikusten, edo beste kolektibidade mota horietatik, generoak eraikitzen dituen kolektibitateak, edo, ez da, orduan gu gatoz identitatearen zentzu aintzinako batetik, eta orain askoz diversoagoa da identitatearen terminoa. Eta nik uste identitatea dagoela, oso transversala den gai badela, eta ia
gauza guztien ama bezala dela, ze identitatea da apasionantea, aldi beran oso konfliktiboa, eta munduko hainbat gatazka, identitatearen bueltan sortzen dira. Azkenean, konflikto identitarioak, guk hemen ezagutu ditugunak, Europa osoan, eta mundu osoan, mundu occidentalean, ekialdean, denean, iparrean, hegoan. Eta gatazka guzti horien erdian dago. Bai, nik uste hori importantea dela, hori, ulertzea identitatea, auzi politiko, sozial, ekonomikoekin, zuzenean lotuta dagoen zerbait moduan, ez? Eta denbora guztian elkar eraginean dauden zera moduan, ez? Askotan, hitz egiten denean borroka identitario ez, egiten dena da, gutxietsi borroka horiek, ez? Eta pixka bat jokatu identitateari lotutako zapalkuntzak edo ezinegonak gutxiago balira bezala zapalkuntza ekonomikoak baino. Eta ez da horrela, ze identitatea gure baldintza ekonomikoek eraikitzen dute, ez? Eta segun eta non kokatzen gaituzten besteek, horrek ere jarriko gaitu botere posizio batean edo zapaldu posizio batean. Niretzat, gure erronkarik handiena da 21. mendeko euskal identitate berria eraikitzea. Nola jarraitu izaten euskal herritar, aro eta mundualdi hontan, aro digital, globalizatu hontan, eta identitate guztiak hain diversifikatua dauden garaian, ezta? Nola eraiki, nola jarraitu gu izaten, baina bizigera munduan eta bere aldaera guztiak kontutan harturik eta horien eraginpean egonik, ezta? Eta hori da nire ustez, gure erronkarik potoloena eta uste identitatea dagoela gai guztien erdian. Bai, guztiz, eta nik uste dut pixka bat kontua izteko, lehen aipatu duzun, duela markado batzuk zeneukaten identitatearen ikuspegi hori, ez, oso kolektiboa zena eta sortzen zuena batasun bat. Hori da, nik uste garrantzitsua dela horren alderdi hori mantentzea, ez, eta denbora guztian eragitea eta jokatzea kolektiboari begira, ez, gero eta gehiago garamatzatelako individualtasunerantz, baina ez ahaztea, kolektiboaren barruan ere baldintza sozialek garamatzatela edukitzera kategoriak, ez, askotan botere harremanak, eta hori kontuan izatea, ez, eta hori, ez abiatzea euskal identitate bakarraren bila, egongo delako aniztasun bat kontuan hartzekoa eta errespetatzekoa euskal identitate horien barruan ere, euskalduntasunaren barruan, eta gainera, nahi badugu jendea onartua sentidadien eta ongietorria sentidadien agian, hor pixka bat mugan dagoenean edo igual euskalduntasunarekin ukimenean, baina ez denean identifikatzen euskalduntasuna horrekin edo, kontuan edukitzea horrek eskatzen dituela baliabide material batzuk ere hurbiltzeko, ez? Esaterako euskara ikasteko aukera edo euskaraz gertatzen diren ekimen eta inguru sozialetan parte hartzeko eroso sentitzea, ez? Azkenean oso gauza konkretuekin lotuta dagoen zerbait dela, nahiz eta abstraktuan pentsatzen dugun. Niretzat euskal identitatea edo inklusiboa da, edo arriskutsua ere izan leike. Orain ikusten ari gara euskal arrazakeri broteak, inoiz ezagutu ez dituguna gure garaian behintzat, eta ezta? Eta, ezagutzen dugu baita ere homofobia, edo ezagutzen dugu feminismoaren kontrako jarrera bat orain berriki sortzen ari dena, ezta? Ja, politikoki korrekto izatea ere alde batera utzi dena, eta orain ja, eta munduan zer esanik ez, ezta? Joera irabazle asko horti datoz,
Eta orduan, nik uste, euskal identitate inklusibo bat, zentzu guztietan, ez bakarrik euskarari dagokionez, genero identitatetan eta klase sozialetan, eta bar, inklusiboa izan behar du. Eta, uste asko diversifikatu dela gaur egun euskaldun izateko modu asko daude, euskal herritar izateko modu asko daude, inoiz baino gehiago, esango nuke, lehen baino askoz gehiago, eta uste dut, hobera egin duela horrek. Zer paper hartzen du kulturak gurea bezalako herri baten identitatearen eraketan? Kultura gero eta gehiago business, aisialdi, eta gauza azaleko bezala, konsumorako zerbait bezala planteatzen da, eta ez zaio ematen berez daukan emozioen kanalizatzaile izatea, ideien zabaltzaile izatea, eta zubi izatea, eta baita ere, askotan beharrezkoak diren gatazkak sortzeko bide izatearen funtzio hori, ezta? Uste dut ez zaiola ematen daukan garrantzia, ze azkenean kulturaren bidez kanalizatzen dira ideak, kanalizatzen dira proiektuak, kanalizatzen, eta gizarteratzen dira esango nuke, ezta? Hemen bulego batean gauza bat erabakitzen delako, eta dekretuz hori inposatuta, horrek ez du esan nahi, herriak edo jendeak hori bere egingo duenik, eta hori aurrera aterako denik, ez da eraginkorra izango denik ere. Legebiltzar batean edo bulego batean 4 pertsonek zerbait erabakitzen dutelako. Nik uste kultura jokatzen duela gizarteratzeko funtzio horretan ardatz papel bat, eta askotan ez dela kontutan hartzen, ez zaiola garrantzia ematen. Askotan esaten dut, inkluso beste zentzu batean ere, zenbat milioi inbertitzen diren hainbat gauzatan, nik ez dut esaten batzuk ez direnik beharrezkoak, baina azpiegituratan, konponketak ez dakiz zerrenak, eta kulturari beti partida residualak ematen zaizkio, inoiz ez da erdigune, inoiz. Eta herri bat izan gaitezke supersur bat gabe, edo ez dakiz variante egin gabe balio dituna 85 milioi euro, izan gaitezke hainbat gauza gabe herri, baina kulturak ematen dizkizun ezaugarri horiek gabe ez zela inoiz herri bat izango. Eta ez zaio funtzio vital hori aitortzen, ezta? Bai, nik uste azkenean esan duzun moduan, kultura badela elkarrizketarako bide bat, ez? Eta pentsatzeko bide bat, baina hain zuzen horrek, eta gure kasuan kultura gutxitua, eta zentzu horretan nolabait subalternoa izanik are gehiago, kultura pixka bat arriskutsu egiten du, ez? Zentzu baten nik uste status quo horren aurrean, ez? Orduan, beti dagoelako lotuta nolabaiteko kritikotasun bati, ez? Aldaketa nahi bati, kultura batzuk behintzat, gero, badaude merkatuari men egiten dioten beste adierazpide batzuk, baina behintzat niri interesatzen zaizkidanak besteak dira gehiago. Eta gainera, ez dago hain lotuta dirua egitearekin beste, aipatu dituzun beste inbertsio bide guzti horiek moduan, ez? Horregaitik argi dago sistemari ez zaiola hainbeste interesatzen, eta joan behar dela, kultura babestuko badugu, joan behar dela beste pentsatzeko modu batzuekin batera, ez? Nik uste kultura eta herria denbora guztian daudela elkar eraginan, kulturak egiten du herria eta herriak egiten du kultura, ez? Kultura ere badelako, lehen aipatu ditugun praktika sozial, ekonomiko eta politiko horien emaitza esaterako zerbait gure kulturan guztiz ezarria dagoena, jateko tradizionala taloa, ez? Taloa nondik dator? Taloa da, duela 3-4 mende,
Ameriketatik ekarri zuten artoa, eta artoak hartzen zuen hemengo lurrean askoz hobeto gariak baino. Eta horregatik hasi ziren dena egiten artoarekin, gainera oso asegarria zen, orduan bihurtu zen tradizioa, baina berez oinarria dira arrazoi ekonomiko eta praktikoak, ez? Eta horrela sortzen da kultura gure bizimoduarekin modu guztiz lotu eta organikoan. Eta nik uste importantea dela gure kasuan kultura zaindu eta indartzea, esan duzun moduan, ez? Eta izatea egungoari erantzuten dion ekoizpen kultural eta kalitatezko bat, ez azkenean horrek ere erakarriko duelako jendea gurera, eta sortuko du alako soft power esaten den hori nolabait nahi bada, eta emango dio Euskal Herriari toki bat gaur egunean, ez? Azkenean tradizio zarrunoan geratzen bagara, izango gara zerbait hori da anekdotikoa, liburuetan geratzen dena, eta oso polit gera daitekeena, baina ez dena gaur egun lurreratzen, ez? Nik uste. Eta orduan horretarako behar ditugu egitura politiko eta sozioekonomikoak. Azkenean euskaraz sortzeko, euskaraz pentsatu behar delako mundua, ez? Salbuespen esango nuke, ez dakit, esaterako novela bat idatzi nahi baduzu, erronka handi bat duguna gaur egun, ez da euskara eta digitalitatea. Imaginatu, novela bat idatzi nahi duzula, eta hori honezkero bada berez, erronka bat euskaraz, inorrez delako bizi, 100% euskaraz, ez? Beti duzu kontaktua erdarekin, eta orduan nola jokatu horiekin fikzio horren barruan. Gero, imaginatu, zure pertsonaiek erabiltzen dutela Twitter. Eta tweet guztiak euskaraz dauden balizko unibertso bat imaginatu behar duzu, eske, klaro, zelan egin aurre erronka horiei diglosi egoera baten, ez? Orduan nik uste, pentsatzeko gaur burua eremu guztietan behar dugula, euskaraz bizializatea bertan, eta gero horrek izango du isla kulturan edozein kasutan. Eta gero nik uste, tradizioari erantzuteko ere importantea dela identifikazio bat sentitzea arekiko, ez? Orduan hor dator, irekitasun hori, ez? Sentiaraztea jendeari euskal tradizioa badela berea eta badela zerbait zeinari erantzun dakioken, ez? Eta zeinekin baduen zilegitasuna jolasteko. Herritartasuna edo identitatea horrek emango dio datorren bati edo Euskal Herri hontara jaiotzen den bati, ez da? Baina, arazoa dauka, kulturaren onurak askotan sakonenak intangibleak direla. Eta bakarrik baloratzen da kultura, eta gehien baloratzen da, ekonomikoki eman dezakezunean bere onuran berri. Halako makrofestibalak, halako 6,5 milioi euro utzi ditu hirian. Eta ulertzen da kultura zentzu hortan, ez da? Nola neurtzen da Mikel Laboaren kantak Euskal Herriari eman diotenak, Euskal Herri izaten jarraitzeko, Euskal Herriak bizirik jarraitzeko. Nola neurtzen da Merina Grisen kantek orain lortzen duten efektua gazteengan interes bat izan dezaten euskal musikarekiko. Nola neurtzen duzu hori, zeintzu dira indikadoreak? Edo nola neurtzen da pelikula batek, irati pelikulak, edo Maspalomasek sortzen duen eragina gizartearengan, euskeraz izanik pelikula horiek, lortzen duten engantxea eta sortzen duten kontzientzia eta sortzen duten identifikazioa jendearen baitan, 80.000 ikusle dauzkasunean, horregako gatazka ikusten, edo lamiekin flipatzen, edo Maspalomaseko bikote homosexual bat euskeraz hitz egiten bere zahartzaroan nola bizi duten sexualitatea. Horrek lortzen duen onura, lortzen duen
efekto radioaktiboa euskal gizartearengan ez da neurtzen, baina kalkula ezina da. Mikel Laboaren kantu baten efektoa Euskal Herria jarraitu dezan herri izaten kalkula ezina da. Baina ez da baloratzen, ze indikadore danak beti dira ekonomiko hutsak. Eta orduan horregatik gero eta gehiago ikusten duzu inbertsio bat kulturarengan retornoa ekonomikoa denean. Festival handiak, ez dakit zer, hirian zenbat bisitari gehiago egon diren kontzertu horiei esker, eta gauza horiek, ez da? Gauza azalekoak eta erabat konsumoari lotuak. Baina garrantzitsuena pertenentzia sentimentua, identitate sentimentua, pentsatzeko edukiak ematen dizkigutenak, gizaki eta herri bezala zer garen hausnartzeko ispilu horien aurrean, Maspalomas pelikularen aurrean, Irati pelikularen aurrean, edo Zegizerren aurrean, o Zegizen musika taldek esaten dituen gauzen aurrean, horrek gugan daukan eragin positibo guztia neurtzeko indikadorerik ez dago, eta askotan prekarietatean mugitzen gera, herri bezala aurrera egiten laguntzen diguten disiplina horietan ari garenak, ezta? Eta gure aurreko izen handiak, Xabier Lete, Mikel Laboa eta Lourdes Iriondo, lo que sea, pues horiek ere prekarietate absolutoan egin zuten bere karrera, zentzu hortan inolako aberastasunik pilatu gabe, nahiz eta beraiek herri honi eman diotena, kalkula ezina den, ez dirutan, ez sentimendutan, ez ezer, ez da. Hori ez da aldatu, eta uste dut oso importantea dela kontzientzia hori edukitzea, ez da, kulturak zer ematen digun, existitzen jarraitzeko.